Eskitzu Robles Arangi. Esker Frank Dolosor kazetaria edi ostegun ontan bai itzordua dugu Senpereko Larriko gelan. Ez ditzu dokumentala ikusiko dugu. Frantsesez. Nik uste dut beharrezkoa zela gora aipatzea, hasteko urte frango pasa dire, 30 urte pasa zendu zenetik eta 6 urte lehenago taulak kontzertuak utzi zituen eritu baizen zoritxarrez eta gazterik hil. Baina ez ditzu izan da aintzindaria eta jendea ukitu zuen, ikaragarriko boza bai zuen, eta jendearen eta bihotzean sartu da eta hor gelditu da, orduan biztan da. Familiarentzat, lagunentzat, baina publikoarentzat orokorki. Eta guk lan egiten dugularik, kasetalariek lan egiten dugu publikoarentzat, publikoak. Ez du baitez bada egun guziz aipatzen ez ditzu, eta neuk ez du antzi, bakarrik ez den baitez ba aipatzen, eta niri duitzen zitzaidan ala ere, teknikoki eskualerian izan den, kantaririk oberena izan dela, oberenetarik hasteko, batzuek erraten dute, munduan barna ere, mundu mailan, neok ez baitu hola kantatu 6 oktaba, hasten altzen apal eta gero gaten altzen biziki goiti, Gora, bai. Eta atxikitzen zuen luzaz eta teknika berezia zuen,